Eta, bueno, ezagutzen duzue denak Jone, esan dit, etorreko zinetela. Eta, bueno, hemen orkesten digu, azken urte hauetan egin dituen marrazki berri batzuk, ilustrazioak denak, eta oso lotuta denbora, ez, eta etengabe egoten den aldaketa, ez, bizitzan, eta... Apa, Jone Larrañaga naiz, eta ilustratzailea eta muralista naiz. Eta gaur hemen gare Zelai Aristin erakusketa hontan, katapultak organizautako erakusketa hontan, eta eraldaketan inguruan indoten esposizioa da. Nik nire lan pertsonalian lan itzen dut batez be denboran inguruan, eta hemen horren gogoeta badago, ez? Bizitza eta heriotzan arteko gogoeta bat. Zatik niretako oso garrantzitsua da denbora, ez? Beti txikitzatik interesau izen jat, eta hortan ibili izen naiz lanean beti, eta azken denbora hontan konturatu naiz batez be berbaiten dutela asko bizitza eta heriotza artean, ez? Eta horret esposizioa dago bi zatitzan banatuta, eta dauka forma zirkular bat bezala, eta alde baten lantzen da pixka bat gehiago bizitza, eta beste kaldean gehiago heriotza. Horregatik nire irudi batzuk dira gehiago mugimentua eta zirkularrauak, igual espiralian eta gehiago oinarritzen dira, niretako bizitza zirkularra eta espiral bat moduko dalako, baina adibidez beste lan batzutan hemen moduan estatikoa badia, heriotza edo lantzen dalako bertan. Garai baten eta batez be lehentxo hau, oin bebai, baina gutxiago, lan itenean oleuan, baina azken aldixan marrazten dut eskuz, eta gero bukatzen dut koloreztatzen digitalian. Eta lan gehienak ikusten dienak dia digitalez koloreztatutako ilustrazioak. Erakusketa zabalik egongo da gaurtik eta uztailak 22 arte.